Ainhoa eta kutxa misteriotsua. Ainhoa eta kutxa misteriotsua. Bazen behin, isla batean familia pobrea zegoen. Haien umea Ainhoa deitu zen. Ainhoa ume bihotzeneko asko zabala eta jatorra zen. Ainhoari asko gustatzen zaio natura. Egun batean korreketan joan zen, eta estropezu egin zuen Ainhoa. Herrira altzatu zen eta begiratu zuen zer egin zion estropezu. Altzor kutxa bat iruditu zitzaion, lurpetik atara zuen eta zabaldu zuen. Barruan, liburu bat zegoela, zegoen eta zabaltzera joango zenean, begiratu zuen etxetik oso urrun zegoela, orduen etxera bueltatu zen. Urrengo egunean, Ainhoa leku berdinera joan zen, baina ez zegoen ezer. Hamar urte geroago, Ainhoa islatik joan behar zen. Ainhoa malezta azkar egin zuen eta islatik korriketan egon zen. Estropezu egin zuen eta akordatu zen, hortz egin zuela txikitan estropezu. Kutxa atara zuen eta liburua zabalu zuen. Pilo bat, kartetan banantzen zen pilo bat zorikinkeri. Eta egin zuen zorkinkeri bat inorrez izateko pobrea, eta funtzionatu zuen. Guztia konpondu zen eta alziren gelditu izlan. Eta holan mundu guztia zorion txogun zen. Bueno, hau izan da nire ipuina, espero dut gustatzea, eta gur!